Etxean eta eskolan, txikitatik gauza zenbatzen ikasi duzue, ezta? Hasiera batean, urteak. Urte bat, bi urte, hiru urte. Gero, jostailuak, lagunak, egunak, denetarik, ezta? Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi. Eta gero eta zenbaki handiagoak ikasi dituzue, ezta? Ze zenbaki da hau? Sei, hiru, bi, zazpi. Ziur, denok badakizuela irakurtzen zenbaki hori, ezta? Bai, oso ondo. 6.327. Baina horre guztiak zer esan nahi du? Ziur, matematikan ikasi duzuela, zein den zenbaki hori osatzen duten lau digituen esan nahia edo balioa, ezta? 7 unitate, 2 hamarreko, 3 ehuneko eta 6 milako. Hau da, digitu bakoitzaren balioa, zenbakiaren adierazpenean okupatzen duen posizioaren araberakoa da. Batekoak edo unitateak, hamarrekoak, ehunekoak, milakoak. Hau da, zenbaki honen balioa honela kalkulatzen da. 7 bider bat, gehi 2 bider 10, gehi 3 bider 100, gehi 6 bider 1000. Eta kontuan izan da, hamarreko bat, hamar bateko direla, eta ehuneko bat, hamar hamarreko, eta milako bat, hamar ehuneko, honelaxe adieraz dezakegu zenbaki hori. 7 bider bat, gehi 2 bider 10, gehi 3 bider 10 bider 10, gehi 6 bider 10 bider 10 bider 10. Ados? Zenbatzeko modu horri sistema hamartarra deritzo. Hamar zenbakian oinarritzen delako. Eta sistema horretan zenbaki baten digitu bakoitzak 0 eta 9 arteko balio bat har dezake. Hamar balio desberdin alegia. Ikusi berri dugun zenbakian digituek 6, 3, 2 eta 7 balioak hartu dituzte. Eta ziur, jadanik susmoa hartu duzuela zenbatzeko sistema hori ez dela zertan bakarra izan, ezta? Izan ere, matematikariek zenbatzeko beste sistema batzuk asmatu dituzte, beste zenbaki batzuetan oinarrituak. Ziur, eskolan beste zenbaketa sistema batzuk ikasiko dituzuela, eta ikusiko duzue ze divertigarria den zenbakiekin jolastea. Orain, sistema horietako bat aztertuko dugu, gaur egun oso garrantzitsua delako. Sistema bitarra. Sistema hori bi zenbakian oinarritzen da eta ondorioz, digitu bakoitzak bi balio soilik har ditzake, 0 edo 1. Digitu bitarrari bit esaten zaio. Eta zergatik da hain garrantzitsua gaur egun sistema bitarra? Hain zuzen ere, sistema bitarra delako konputagailuek edo ordenagailuek erabiltzen duten kodeketa sistema. Haietan gordetzen den informazio guztia adierazteko. Arrazoia da oso erraza dela etengailu baten bidez bit bat adieraztea. Piztuta 1 edo itzalita 0. Eta ordenagailuak fabrikatzeko erabiltzen diren osagaiek, transistoreak gaur egun oraindik, etengailuen funtzionamenduaren parekoa dute. Bi egoera desberdin dituzte, 1 edo 0 gisa adieraz daitezkeenak. Bitarrez adierazitako zenbaki batean, digitu bitar bakoitzak adierazten duen balioa zenbakian okupatzen duen posizioaren araberakoa da, sistema hamartarrean bezalaxe, baina diferentzia txiki batekin. Sistema bitarra bi zenbakian oinarritzen denez, posizio jakin baten balioa kalkulatzeko, bi zenbakia da hainbat aldiz biderkatu behar dena. Gogoratu lehengo adibidea. 7 bateko edo unitate, 7 bider 1 eskuineko posizioan.
bi amarreko, bi bider amar, posizio bat ezkerretara. Iru euneko, iru bider amar, bi posizio ezkerretara. Eta sei milako, sei bider amar, bider amar, bider amar, iru posizio ezkerretara. Azter dezagun orain, zenbaki bitar bat, hau adibidez. Bat bat zero bat. Ze zenbaki da hau? Mila eun eta bat? Ez horixe. Zenbaki bitarra delako, ez amartarra. Hortaz, zein da bere balioa? Esan dugun bezala, digitu bakoitzaren balioa okupatzen duen posizioaren araberakoa da, bi izanik oinarria. Hortaz, zenbaki bitar baten eskuineko posizioari bat balioa dagokio, bider bat. Horren ezkerrean dagoen posizioari bi balioa, bider bi. Horren ezkerrean dagoenari lau balioa dagokio, bider bi, bider bi. Urrengoari zortzi balioa, bider bi, bider bi, bider bi. Eta horrela jarraitu beharko genuke. Posizio bat gehiago ezkerretara mugituz gero, beste behin bider bi eginez. Hala, bat bat zero bat zenbakiaren balioa hauxe da. Eskuineko posizioan, bat bider bat. Horren ezkerreko posizioan, zero bider bi. Horren ezkerretara, bat bider bi, bider bi. Eta azkenik, ezkerretara, bat bider bi, bider bi, bider bi. Beraz, hauxe da zenbaki bitar horren balio amartarra. Bat bider bat, gehi zero bider bi, gehi bat bider bi, bider bi, gehi bat bider bi, bider bi, bider bi, berdin, bat gehi zero, gehi lau, gehi zortzi, berdin, amairu zenbakia amartarrez. Ikus dezagun, ipuin bat sistema bitarrarekin pixka bat jolasteko eta ikasteko nola kontatzen den bitarrez. Maritxu bere etxean dago eta postaria iritsi da. Ikus dezagun, zer gertatu den haien artean. La la la, egunon! Egunon! Zure lore hauek atzotik aldatu egin dira, ziur nago, hau? Atzo gorria zela, eta gaur urdina da. Bai, zera, lore berdinak dira, soilik aserratu egiten direla. Benetan, loreak aserretzen dira. Lore hauek bai, magikoak dira noski. Eurinekoa egiten ez baldin badu, aserratu egiten dira. Nik egunero ureztatzen ditut. Baina entza ez da nahikoa beraientzat, euria behar dute. Larrosak gorriak dira. Baino, aserratzen direnean kolorez aldatu eta urdin bihurtzen dira. Zenbat egun pasa diren euririk egin gabe adierazten dute. Loreek hitz egiten dizute? Bai zera, kolorez aldatu besterik ez dute egiten. Eta orduan nola dakizu zenbat denbora daraman euririk egin gabe? Beno, hasieran hiru egun euririk egin gabe pasa ostean denek kolore aldatzen zuten. Baino pixkanaka sistema hobetzen joan ziren eta gaur egun, zenbat egun zehazki pasa diren adierazteko gai dira. Baina bi baino ez dira urdinak eta aste osoan ez du euririk egin? Bai, kodeketa bitar. Lore gorriek zerokoak adierazten dituzte eta urdinek batekoak. Bitarra, lore bakoitzak biren berredura bat adierazten du. Lehenengoak, eskuinekoak ez da biderkatzen eta batek balio du. Urrengoak, bi. Hirugarrenak, bi bider bi. Eta laugarrenak, bi bider bi bider bi. Sortzi, eta horrela. Begira, kasu honetan, bost egun direla adierazten dute. Daukegu, gorri, urdin, gorri, urdin. Hau da, bat, bider bat, bat, zero, bider bi, zero, bi, bider bi, bider bat, lau, eta zero, bider bi, bider bi, bider bi, zero, orduan, bat, gehi zero, gehi lau, gehi zero, bost egun. Eta zergatik erabiltzen dute kode bitarra? Hasieran saiatu ziren petaloen bidez adierazten, baino oso nahasgarria zen. Eta erabaki zuten kolore bakarra erabili bar zutela adierazteko. Ta kode bitarra oso simplea denez, ba ondo doakie. Ez dira oso azkarrak lore horiek, zuk uste duzu bestela aserratu egingo ziela euririk ingo ez balu. Eta nola lan egiten dute elkarrekin? Haientzat bitarrez kontatzea oso erreza da. Hasieran euria egiten duen egunean denak gorri jartzen dira, pospozik daude.
asko gustatzen zaizkit egun horiek. Kontagailua zerora jartzea bezala da, 0000. Hortik aurrera, egunero goizean esnatzen direnean, egun horretan edukiko duten kolorea erabakitzen dute. Aurreko egunean euririk egin ez badu, kolorea aldatzen dute. Kontagailua handitzen dute. Egun baten ostean, lehenengo loreak kolorea aldatzen du. Horrelokiko dugu, gorri, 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 urdin. Bat. Bi egunen ostean, gorri, gorri, urdin, gorri izango dugu. Bi adierazten. Azken finean, lehenengo loreak kolorea aldatu du urdinetik gorrira. Eta aldaketa horren ostean, bigarrengoak aldatu du kolorea. Gorritik urdinera. Hirugarren egunean, eskuineko kolorea berriro aldatu da. Gorritik urdinera. Orduan, alboko hau bebai aldatu behar da kolorez? Ez. Amartarrez enbatzen degunean bezalakoa da. Bakarrikan aldatza kolorez, batetik zerora aldatu behar denean. Guk amartarrez egiten degunean, azten geha, 0, bat, bi, iru, lau, bo, sei, zazpi, sortzi, eta bederatzita gero, amarrera pasatzeko, bederatzia 0 bihurtzen da, eta hurrengo digitoa aldatu iten da. Inkrementatu iten da. Bitarrean berdina da. Orduan, batetik zerora aldatzen degunean, hurrengo digitoa ere aldatuko da. Laugarren eguna eta gero, lehenengo loreak kolorea aldatu du. Urdinetik gorrira. Beraz, azerrea urrengo loreari pasa dio. Hau ere, urdinetik gorrira aldatu denez, hirugarren loreari pasatzen dio azerrea. Gorritik urdinera aldatuz. Horrela, lau zenbaki adierazten dugu. Lau egun euririk egin gabe. Bost egun ostean, eskuineko lorea berriro kolorez aldatu da, eta horrela, bost zenbaki adierazten dute. Gorri urdin, gorri urdin. Eta eskubi kolore honek nola daki noiz aldau kolorez? Hori da guztiaren erruduna. Egunero aldatzen du kolorez aurreko egunean euririk egin ez badu. Urdinetik gorrira edo gorritik urdinera. Orduan bihar gorri urdin urdin gorri egongo da? Ematen du baietz, baino benetan espero dezagun euria egin dezala. Eta orain amaitzeko, sistema bitarrari buruz aski ikasi duzuenaz, txiste bat. Munduan badaude 10 pertsona mota. Sistema bitarra ulertzen dutenak eta ulertzen ez dutenak. Ondo izan eta disfrutatu matematikarekin eta zenbakiekin.